Castro badoa, bi ontzi, errenta ona, Jimenoren mutilak konfiantzaz eta liga honetako bigarren bandera nahi dute Castrokoek Baserri. Bai, eta nik uste dute lortuko dutela, hemen lan erdiak amaitu ondoren eta 6 segundoko aldea eta ze etzairi, San Pedro eta Urdaibairi, nik uste dute zail izango zaiotela buelte matea, hemen lehia bigarren leku horretako daude San Pedro eta Urdaibain artean, Hondarrabiek txanda honetan gehatzen ari da, eta ikusi egin behar orain arte jokatu diran beste bitxandearekiko non kokatzea lortzen duen. Oraingoz Kaikuk mantendu egiten dio, lehenengo Ziabogan denbora berdina balin bazuten, oraingoan Kaikun alde segundo bat hobeago dago, eta Hondarrabiak oraingoz behin-behineko horretan 6. leku horretan egongo litzake ez. Estropada erabakita utzi nahi dute Castrokoek. Bigarren posturako San Pedro Urdaibai, lehia ikaragarrian eta orain San Pedro tarrentzat 2 segunduko abantaila. Aitor Baldaren mutilak 6 segundora ditugu, Urdaibaikoak 8, Hondarribi 13. Horda 6 honenen zailkapena. Eta Kaiku hortxe kokaturik gaurkoa demoraldiko estropadarik borobilena orain artean Jose Luis Kortaren kuadrilaren zat. Eta erakutsi, goreuntze egin behar duen taldea dela, eta Hondarrabia bezalako talde bat atzean ustea lortzen badu, punto bat gehiago bere alde, eta pixka bat beren taldean, bere buruan konfiantza hartzea lortuko lutekeela, Castro poliki badoa, San Pedro diferentzi hori mantentzen, eta pixka bat Urdaibairi ateratzen, segundo pare bat. San Pedrorek orain arteko estropadetan erakutsi du horre erlojupekoan eta izugarrizko lehiakortasuna dutela, ez dute amurrematen, Bilbon jokatu zen hartan 3. luzea iaunena berak egitea lortu zuten, talde oso indartsua dago, eta gaurko honetan ere, oraingoz bigarren postu hortan eta horrela ere amaituko baluteke izugarrizko lana eginda izango litzake ez. San Pedro tarren ontzia hortxe duzue, hankeko lanetan urko Kortajarena istriborretik eta Alexander Udabe ababorretik eusten ari dira bigarren tokian. Castro nagusi 7 segundora San Pedro, 9 10 Urdaibai, 14 Hondarribia. Hondarribiarrek orain izango dute, barne lineatik informazioa badakite, Kaikuren atzetik direla lan erditan eta segundutxo batek asko balio du eta aukera dute. Oraindik denbora badute, egoera pixkate zuzentzeko. Castro nagusi, 7 segundo San Pedrori, Urdaibai 10, badirudi bi hauen arteko burruka, Pasaitarrek irabaziko dutela Baserri. Poliki tartea sartzen lortzen ari dira, Castrorekiko diferentzi hori mantendu egiten dute, baina Urdaibaia atzea usten ari dira, eta horre Urdaibai Hondarrabia hurbiltzen nahi dire bere nahi artean, ez? Urdaibaik 4 segundo oraingoz Hondarrabiari, ez dakit Hondarrabiak harrapatzea lortuko duen Urdaibai, baina horre 3. luze honetan alegin horretan nahi dira, eta ikusten dira pixka bat diferentziago ontziagia tartekatzen ari direla, ez? Castro San Pedrori 8, San Pedro Urdaibairi 3-4, Hondarrabiari Urdaibaik beste 3-4, eta hor pixka bat diferentzi horiek markatzen poliki ez. Castro estropada apurtzen ari da. 8 segundo Castro San Pedrori, Urdaibairi 12, Hondarribiri 16, Erne bigarren posturako dago lehia, ez txanda honetako lehiakideen artean bakarrik kontutan izan lan erditan San Pedrok hori bigarren txandako garaileari 5 segundu zartu dizkiola, horrek ematen duela aukera behar bada aldaketarako. Erne hemen dira eta maniobra garaian 3. Ziabogan Kantabriarrak buruan 14 eta 50 markatu du hori jok, eta Castrok orain 15 segundo gutxiago, 14 eta 35 Baserri tarte ikaragarria, eta horrek esan nahi du San Pedro eta Urdaibai ere Orioren aurretik izango direla. San Pedro 8 segundora, Urdaibai 12, biak Orioren aurretik, orain Hondarribi 16 segundora, Hondarribik Oriok baino segundo bat gehiago, baina Kaikuri postu bat jandio. Orain Hondarribi behin-behineko zelkapenean 5. izango genuke, eta Kaiku 6.
eta ikaragarria Castrokoen lana, zuloa benetan aipagarria da. Castrok San Pedrori orain 9 segundo, Urdaibairi 15, Hondarribi 18 da Erne. Urdaibai ahultzen ari da, eta Hondarribi eusten, hori da GPS-ak ematen digun datuaren irakurketa une honetan baserri. Bai, eta horre Hondarribia zertxo bat gehiago hurbilduko baliz, Urdaibain berakada izan ziteke, aurre estropada ikusi aurretik atzere egite hori eta hasieratik atzien utzi duzun taldea hurbiltzen nahi zaizula horre urduritasuna lortzen da, ez? Horre ikusten da oraingo denboraldi hasiera honetan dudarik gabe talde indartzuenak Castro eta San Pedro direla, ez? Bilege ikurrina banakin eta bigarren posto banakin. Oraingo hontan Castro bere alde eramango du parekatasun hori, baina San Pedro bigarren egitea lortuko du. Hortaz, horre zailkapen orokorrean ere bigarren lortuko luke jarraitzea San Pedrok, eta izugarrizko lan egiten ari da. Urdaibai, Hondarrabian artean ere mantendu egiten da Urdaibain alde 2 segundoko tarte hori, eta azken luze polita ikusiko dugu. Orduzue hirugarren ziabogaren ostean behin-behineko zailkapena, Urdaibai hirugarren, Orio laugarren, Urdaibaik zailkapen orokorrean 15 puntu ditu eta Oriok 14, Urdaibaik orain ezin du segundu askorik galdu, bestela ohorezko txandako toki hori galdezakete eta bermeotarrek hori gero jakingo dugu, eusten ari dira orain hirugarren toki horretan. Castrok San Pedrokoen Libiari 11, Urdaibairi 16, Hondarribi 20 segundora dator azken luzean. Hemen da Castro, gaurko nagusia, liga irabazteko hautagai sendoa da La Marinera, bai horixe, eta erronka hori dute denboraldi honetan. Aldala beste bandera eta txapelketa batzuk ere irabazi nahi dituzte, baina inoiz ez dute liga irabazi eta helburu zehatza dute aurtengoari begira baserri. Bai, dudarik ez dago, Juan Mari Etxabek prestatzen duen talde hau arantzau daukate, kontxa irabazia dute, liga ez, eta dudarik gabe kontxa buruan eukiko dute, baina liga ere ez, eta orain arte egiten ari den lana horrela erakusten dute, gauzak aurrenetik ongi egiten hasi nahi zutela, eta horrela egiten ari dira, ez, lehenengo ikurrina hori irabazi, bigarrengoan bigarren egin, eta hirugarren honetan irabaztea, ze hobekio, 3-2, nik uste dute ez dela besterik esan berrik ez. Ongi datoz, zalantzarik gabe, ongi datoz, eta posik izango dira gainera Castrokoen La Marineran, hor ari diren Galiziarrak, gaur hemen Galiziako uretan Ogroben garaipena lortzeak balio garrantzitsua izango du, Montenegro lehengusuentzat, Sergio eta Tonirentzat, baita ere noski Javier Bilariñorentzat eta Jose Angel Cambadosentzat. Gainera inguru honetatik irtendako arraunlaria dira batzuk eta horrek oraindik beste balio bat emango dio psikologikoki gaurko garaipenari Castrorentzat. Castrok San Pedrori 11 segundo, Urdaibai 15-era, Hondarribi 20-ra. Bai, Urdaibai lortu du pixkat Hondarrabien gandik igez egitea, eta San Pedrokin horre izan da bigarren hirugarren luze horretan San Pedro eta Urdaibai arteko tarte handixiago, orain 3-4 segundo Urdaibai ez dakit errekuperatu, baina horre leia diferentziaia markatuta daude, baina oso txanda polita erakusten nahi dira. Hemen dator La Marinera, azken txampan, bandera Castrokoentzat. Amaitu dute Castrorentzat denbora bikaina 19-24, Orioren denbora 18 segundotan hobetu dute. Bigarren San Pedro, hirugarren Urdaibai 19-25 San Pedrorentzat, Urdaiberentzat 19-27, Orioren aurretik hiru hauek, Oriorentzat